Gure ikastolako bihotzean badugu espazio berezi bat, ekolaborategia. Arnas hartzeko, ikasteko eta esperimentatzeko sortua. Hemen teoria bizitza bihurtzen da. Euria egiten duenean, ura jasotzen dugu, eta ondoren aztertu, ulertu eta berrerabili. Nola mugitu ura? Nola aprobetxatu energia? Galdera horiei erantzuteko, gure gorputzare martxan jartzen dugu. Bizikleten bidez, gure indarra erabiliz, eta baita eguzki plaken eta beste energia berriztagarrien aukerak aztertuz ere. Espazio honek aukera ematen digu gelatik haratago joateko, ikasteko modu berriak bizitzeko. Itzala ematen duten landaren artean, lanerako gune atseginak sortu ditugu, eguzkitan zein itzaletan, erosotasunez ikasteko. Baratza ere gure ikaskuntzaren parte da. Landatzen dugu, zaintzen dugu, eta naturaren erritmoak errespetatzen ikasten dugu. Helburu argia da, maila desberdinetan ikasitakoa praktikara eramatea eta ideiak errealitate bihurtzea. Ekolaborategia lasaigune bat ere bada, elkarrentzuteko, arnasa hartzeko eta pentsatzeko lekua. Txurien soinua, eguzkia eta izea lagun gure buruak oxigenatzen ditugu. Eta gorputza aktibatuz ikasitakoa sakonago geratzen zaigu gure burua eta bihotzean. Espazio irekia da hau, bizirik dagoen proiektua, ideia berriak sortzeko eta martxan jartzeko tokia. Aurten, pauso bat gehiago eman dugu. Hidroponia proiektua jarri dugu abian. Lurrik gabe ere ekoizteko aukerak aztertzen ari gara, elikadura jasangarriago baten bidean. 0 kilometroko elikagaiak, ikasgelatik errealitatera eramanez. Ekolaborategia ez da espazio bat soilik. Ikasteko beste modu bat da. Etapa guztietako ikasleak elkarlanean jartzen dituen espazioa. Ikusten dena baina gehiago da. Bizitzeko, sentitzeko eta ikasteko tokia da.